Arratsaldeon, buenas tardes. Arratsaldeon, ongi etorri. El gran Feiobe the Great, Feiobe haundia filmaren prentsa horrekora. 78. zinemaldian parte hartuko duena. Carlos Rossini daukagu bertan. Argazki zuzendaria, Cristina Velasco ekoizlea eta zuzendaria, Matt Dillon. Plazera handia da, bera berriz ere hemen eukitzea. Mila esker, guztioi hemen egoteagatik. Eta zuzenean, nahi baduzue, galderak hartuko ditugu. Galdera egin nahi duena, altxa dezala eskua, eta mikrofonoa helaraziko diogu. Bai, hor daukagu, lehenbiziko galdera. Kaixo, hemen nago. Bueno, begi-bistakoa da, lehenbiziko galdera, nola sortu zen proiektu hau eta zergatik horrelako pertsonaia berezi hartzea abia puntu. Ba, oso galdera da, oso galdera ona da. Prozesua oso organikoa izan zen, dana sortzen joan zen. Ez zegoen ideia nagusi bat, dokumental bat egitea gizon honi buruz, ez, danak bilakaera bat izan zuen. 1989an sortu zen, joan den mendean, beraz, orduan deskubritu bainuen bere musika, eta lagun on bati erakutsi nion, musika hori, ez ara guztera aztea eman diot. Bueno, lagunak ginen eta antzeko musika genuen gustuko eta hortik sortu zen dena, ez? Feioberi buruz hitz egin nion lagunari eta lagunak aurkitu egin zuen Feiobe, 77 urte zituenean eta arekin batera disko bat grabatu zuen. Erretiratuta zegoen, Mexiko hirian, Kubatik bertara joan da. 1945 urtean, 1945 urtean, eta, bueno, ederra izan zen, nola aurkitu zuen, gaiari buruz hizketan hasi ginen, eta konturatu orduko bertan nengoen, grabaketa baten testigu izan nintzen, eta hortik abiatu zen dena. Enekien zer egin nahi nuen han hartutako irudiekin, baina esperientzi zoragarria izan zen, tipua zoragarria delako, eta gozamena, benetako gozamena arekin egotea. Kalean dijoanean gizon honi erreparatu egin behar diozu, begiratu egin behar diozu, ezta? Pertsonalitate musikal izugarria daukalako. Nik banekien ona zela, baino enekien ziur zer egin, eta beraz hortxe utzi nun pixka bat denbora eman nion horri guztiari, material horri guztiari, eta horrela sortu zen proiektu osoa. Proiektua bere osotasenuan. Eta asko urte geroago berriro ekin nion proiektuari, eta Carlos Sosarekin batera, hemen daukan Carlos Sosarekin, hemen ezagutu genuen elkar Albazeten, Espainian, eta esan nion, zu mexikarra zara, ez da? Hainbeste urte dira? Bai. Feiobe ezagutzen duzu, ze gertatu zen, kontatu duzuk niri, Guadalajaran ezagutu genuen elkar, eta hortik jarraitu genuen. Eta, bueno, bai, ezketan hasi ginen, zu mexikarra zara, beraz, Feiobe ezagutuko duzu, eta ez daukat arrastorik ere, ez? Eta hortxe geratu zen, Feioberen kontu hortxe geratu zen. Gero, egia da, Guadalajaran elkartu ginen berriz ere, eta gaiari heldu genion berriro. Handik 2 urtera, New Yorken elkartu ginen, beraz, 2 urte geroago izan zen, elkar ezagutu, eta gero, ordurako Kristin eta biok bazkide ginen. New Yorken ezagutu genuen elkar edo elkartu ginen? Bai, horixe izan zen prozesua. Une hartan, sortu zen filmaren ideia hori garatzen hasi ginen, eta filmaketan zehar garatzen joan zen. Nik banekien
hartutako irudi harrigarri haiek txertatuko nituela filmean, baina behar bada irudi hori pixka bat zabaltzen saiatuko nintzen. Mexikora joandako edo erbesteratutako kubatarren istorioa. Hainbeste denbora eta gero Mexikora iritsi nintzenean, argi geratu zitzaidan horixe zela kontatu beharreko istorioa, ezta? El Gran Feyobe edo Feyobe handiaren film horretan kontatu beharreko istorioa hori zela. Bueno, eta geixo ere esan nahi dizuet, gai honetaz nik, eskatuan nion Carlosi, badakit Mexikon bizi dela etxe batean, ezakit zehatz mehatz nun, aurkituko duzu mesedez, eta bai, aurkitu egin zuen, aurkitu zuen etxea eta ezagutu zuen Feyobe, baina ja nagusia zen, eta, adineko jendearentzako zentro batean bizi zen, 89 urte zituen, osasun arazoak zituen, Parkinson, Alzheimer, horrelako gauzak, ez da horrelako gaixotasunak. Baina, esan bezala, aurkitu zuen, eta esan zidan, aurkitu dut, eta zutaz gogoratzen da. Bueno, nahi zu nik kontatzea historia? Bai, kontatzazuzuk, zergatik ez zarretxe horretara iritsi nintzen, eskatu nun, esan nien ikusi nuela, eta sentziaten ezinezkoa. Esan nien, eskerrik asko, agur, eta erizain bati esan nion jautzi jazu ikusten, eta orduan berak lagundu zian atzeko atetik sartzen, eta, dementzia zeukan, oso zartuta zegoen, eta esan nion, Matt Dillonen laguna, naiz. Eta, agur bat bidali nahi dizu, eta horra dardarka hasi zen, eta Marilon esaten hasi zen. Marilon. Eta handik 3 egunera iritsi zen Matt, eta esan nion, honek gertatu behar baldin badu, oraintxe gertatu beharko du. Eta ara iritsi nintzenerako, Carlosek esan zidan osasunez etzegoela ondo. Ikusi nahi ote nuen galdezu da, eta ikusi nuen bengo zatoz azkar batean, joan nintzen, eta leku zoragarri batean bizi zen, aktorearen etxean bizi zen. Cantinflasek sortua, hain zuzen ere. Cantinflasek erabaki zuen etxe hori sortzea aktoreentzako etxeak. Telebistan ezagututako aktoreak ezagutu zituen kalean bizi zirena, gutxi gora bera, eta pentsatu zuen, zerbait egin behar dut horien alde. Feyobe han bizi zen, 5 urte zeramatzan bertan, eta noski osasunak txarrera egin zuenez, zaharretxe hartan bizi behar izan zuen, denbora horretan zehar. Zaila izan zen egia esan. Egoera hori ikustea. Baina han inguruko pertsona batzuekin hitz egin nuen, musikari mexikarrek, kubatarrek, Feyoberi buruz hitz egiten zuten, eta oso argi geratu zitzaidan gaia hori izango zela, Feyoberen bidaia, horrelako bide bat irekitzen zuen, garai hartan gertatu zen guzti horren aldera, horren norabidean. Alemaniako telebista. Matt Dilloni galdera bat egin nahi diot. Hasieran zure miresmena adierazten duzu Kubako musikarekiko, eta esaten duzu disko bitxiak berezien bildumak egiteko. Horretaz zerbait esan nahiko zenuke? Alegia, nondik abiatu zen hori dana? Ez da Amerikarren ohiko zaletasun bat, ez da? Kubatar musika, baina nola sartu zinen zu hortan? Nola iritsi zinen era horretako musika apreziatzera, ez? Balio baten matera, ez da? Eta estereotipoetatik kanpo geratzea, harago joatea. 12 urtetik aurrera, beti diskoak erosten nituen. Nik neukan nire burua bildumagile moduan, ez? Gustukoa nuen musika, eta nire gustuek ere, alde batera egin zuten. New Yorken egon da,
noski, komunitate latino handia dago, musika afrokubatarra, Puerto Ricokoa, salsa eta bar. Han dago musika horren zehazketako bat. Inguruan eukan, beraz, leku guztietan zegoen, eta erabat harrapatu ninduen musika mota horrek. Bestelako musika egia esan ez zitzaidan gehiagiri gustatzen. Era askotakoa dut gustuko, baina kubatar musikak bereziki harrapatu ninduen. Eta nintzen bildumagile moduan abiatu, baizik eta gertatu zen zerbait izan zen, ezta? Queensen esaten dizute, edo Bronxen kontatzen dizute musika hau bestea dagoela, eta azkenean horrelako bilduma oso bat daukazu, horren amaieran. Eta azkenean bai bildumagile egiten zara. Eta azkenean, konturatzen zara, era honetako diskoak aurkitzeko modu bakarra horixe dela, ezta? Azkenean, dibertsio moduko bat bihurtzen da. Beste galdera bat. Urdin jantzitako mutil hori. Pare bat galdera dauzkat, matilonentzat. Brasildik, nator. Duela 18 urte, film zoragarri bat zuzendu zen nuen. Mamuen hiria erabilgarria izan zen dokumental hau filmatzeko orduan, eta zenbaterenako da garrantzitsua New York hiria. Artista latinoamerikarrei buruz hitz egiterakoan, haze bi galdera. Bueno, Mamuen hiria gustatu zitzaizula esan duzu, posten naiz, dokumentala gogorrak dira. Oso ezberdinak dira, ez Kristinak eta Carlosek dakiten eta esango dizuten bezala. Carlosinen beste dokumental baten filmaketaren erdian dago, eta, bueno, kasu honetan, ez da gidoirik egoten, eta montatzaileek eta nirekin batera lan egin zuten, eta, bueno, beraiek ere jabetu ziren, ez? Nola gidoia den dauzkatzun irudi horiek, daukazun film hori. Zaila da hori garatzea eta oreka bat aurkitu behar da, baina noski aktore lan asko egin izanak lagundu zidan Mamuen hiria filma zuzentzea, enitzen berria hau egiterakoan. Baina dokumentala muntaketa aretoan egiten da, baina baita filmakuntza prozesuan zehar. 1989an irudi hauek hartu nituenean, sekula tzitzaidan bururatu atzera egin nezakeenik, denboran atzera egin nezakeenik, baina hori egin nezakeen, eta horregatik da zoragarria dokumental bat egitea, ez duzu ekipo ikaragarri bat behar ere. Rosinik eta biok elkarrizketa bat egin genuen, Meridara joan ginen, Mexikora, artista bati elkarrizketa bat egiteko, Toni Camargo zen artista hura. Eta dokumentalen urrezko aro batean gaude, nik uste dut oso kitzikagarria dela une otan. Ni aktorea naiz eta naiz kexatuko, baina esango nuke film narratiboak bezain kitzikagarriak izin daitezkela dokumentalak. Benetan txoratzen nago, hemen gauden 3 pertsonok elkarrekin lan egin dugulako, hastapenean ere elkarrekin geunden, eta gero handik urte batzuetara abiatu ginean, ez dakiz ze urteetan, 2013an edo izango zen, orduan ere elkarrekin ekin genion. Ez dakit beste zerbait erantzi nahi duzuen ondokoak? Zoragarria izan zen maten lan horretatik ikastea, ez? Nola hurbiltzen den pertsoianetara, harrigarria da, nola ezagutzen dituen pertsonaiak musika, Kubaren historiaz, Mexikoaren historiaz, geruz asko zeuden, ezagutza geruz asko bat egiten zutenak. Baita pertsonaien gana hurbiltzerakoan ere.
gogoan daukat, nola, Matek argazkiak izango zenituen, azterlanean jardun ondoren lortutakoak, edo beste musikariek emandakoak, eta esartzen zen eta esaten zuen, begira, hau da, alako talako. Argazkietan ageri ziren horien guztien berri ematen ziaten, eta bera bazekien nortzu ziren, eta nola ezagutu zuten elkar, eta ze datatan zer egin zuten, eta bar. Baina gertutasun eta naturaltasun handiz esaten zuen hori dana, ez? Pixka bat zen familiko albuna zabaltzea bezala, ez da, irekitzea bezala. Beraz, hurbiltze hori oso beroa izan zen, ez da, eta gertutasuna eman zion. Dokumentalaren trataera edo, ez da adituak eskaintzen dizun zerbait, baizik eta sentitzen eta bizitzen ari naizen zerbait ematea, ez da? Eta Matek hori egitea lortu zuela esango nuke, gainera oso modu ederrean, ez da? Ez bakarri musikaz baizik eta artisten bizimoduaz eta hoien bizitzako borrokez eta niretzako handia izan zen ekarpen bat egitea. Bai, gogoan daukat, Kristinak Laurogeita hemeretzian Feio berekin egon nintzanean, ederra izan zen, baina nik esaten nien, materiala behar dut, nik disko batzuk besterik ez dauzkat, zureak, eta berak eman zizkidan olako fotokopia batzuk, prentsakoak eta bar, baina berarentzat ez zeukan zentzurik atzera begira jartzea, etorkizunera begira bizi baitzen. Bonavista Social Club, horrelako gauza egiten ari ziren bere ingurukoak, eta aldiz, berak rap egin nahi zuen, ezta? Oso gauza ezberdinak egin nahi zituen. Gero, bere managerra bihurtu zen emakume hura ezagutu nuenean, esan zian, etorri beharra daukazu, nik material piloa daukat, eta Kristina eta biok bertara joan ginen, eta era guztitako diskoak, argazkiak, kutxatan gordetako, era guztitako materiala. Eta, hori aurkikuntza ikaragarri izan zen niretzat. Zergatik ez dut nik material hau lehenago ikusi, ezta? Momentu hori berezia izan zen, ezta? Kitzikagarria. Unkigarria. Hauts piloa zegoen, hori bai. Bai, egia da, maleta oso bat zegoen diskoak, argazkiak, denetik zegoen bertan. Bai, dokumentalaren zati bat berri datzi egin zenuen, ezta? Dokumentu horiek edo material hori aurkitzaren ondorioz. Behar bada, Jose Antonio Mendez ezagutuko duzue, boleroa kantatzen zituen eta egiten zituen baita ere, sortu zituen. Berak dioenez, Felowes pertsona oso garrantzitsua zen, lagun garrantzitsua, eta orduan irudiak ikusi nituen, kartak ikusi nituen, eskutitzak, gizon horrek Mendezek ekarri zuen, eraman zuen Mexikora, eta nik banekien hori garrantzitsua dana. Antxe neuzkan, aurrez aurren neuzkan argazkiak. Ni zoro xamarra naiz informazio jasatzerakoan, baina esan beharra daukate ikasi dudala zerbait. Brasilgo gizonari erantzunez, alegia, zeinen ezberdina den dokumentala egitea edo luzemetrai bat egitea. Informazioa erraza da liseritzen ikuslearentzat feeling bat dagoenean, ez? Gertutasun bat dagoenean protagonistenganako. Hortik heldu nion, pertsona, emozioa, hori zen abiapuntua. Eta gero, denek sartu nahiko dute, musikaren berri jaso nahiko dute, datuak, informazioa eta bar, baina batez ere hor lotura bat, konexio bat sentitu behar duzu ikusleen aldetik. Rosini jaunak zerbait erantzi nahi du? Ez. Hitz egin genuenetik, bai, 2012an, Los Cabosen elkartu ginen, Matekin, nik film bat aurkeztu berri nuen, eseri ginen, hizketan hasi ginen, eta orduak eman genituen. Eta orduan Feio beren historia kontatzen hasi zitzaidan. Eta kontatzen zuen moduan, bazirudien une hortan bertan gertatzen ari zela, ez? Eta orduan oso argi geratu zen film hori egin beharra zegoela. Gauza asko gertatuak ziren, aldez aurretik gertatuak ziren, baina une horretan gertatzen ari balira bezala kontatzen zuen, ez da?
Historio bat nola kontatu, kamera lana nola egin. Bueno, kasu honetan, etengabe bizitzen ari zara, gertatzen ari zen. Hori bidaia batean abiatzera eraman ninduen musikarekin eta leku ezberdinetan. Hori guztia, ederra izan zen. Beste galdera bat ere badago. Lagunduko diazu aparailu batekin, enfokatzeko beharra daukat. Zoragarria da horrelako gauza guri ezagutzera ematea. Diskoaren grabaketa hitz egitea nahi nuke, ez da egoen talka hori, txokolate, feiobe, eta bar, nik uste dute behar bada abantaila bat izan zela zu ez ezagutzea nazioarteko aktore gisa. Nik jakin nahi nuke zeratako energiak eman ziren, ze gero filmean ikusten dana ederra da benetan. Posten hau hori zuk hori aipatzea. Ze literalki gazte talde bat zegoen bertan eta danok liluratuta geunden feioberekin. Joeik talde zoragarria bildu zuen, kubatar musikari gazteak ziren, Mexiko hirian bizi zirenak, eta beraz feiobek egin zuen bide hori bera, hartu zuten, bidaia hori bera egin zuten, baina urte askoz geroago. Eta feiobe oso pozik zegoen, ze 20 urtetan ez zuen grabaziorik egin, eta lehenbiziko aldiz egingo zuen, hori ez da oso zintzo jokatu zuen irekin eta kamerarekin, baina berak etzekien nintzen, eta berak uste zuen bani talde teknikoko kide bat nintzela, eta, berak aldetzen zuen, baina zein da tipo hau, ez da, pentsatuko zuen argiak eramango nituela edo kableak edo, eta norbaitek esan zion gero, bera oso zalea da, zure musikaren oso zalea da, eta berak aurkiztu digu Joey, eta gero ja horrelako esperantza batzuk garatzen hasi zen, alegia, pentsatzen hasi zen behar bada lan horrek garrantzi izango zuela bere bizitzan zehar. Ume bat zirudien, haur bat zirudien, gizon serioa zen, eta hori argi eta garbi utzi nahi dut. Baina aretoan sartzen zanean, gela sartzenean, alako poz bat ekartzen zuen, eta musikalitatea barren-barrenetik ateratzen zitzaion. Buenavista Social Club, 1989an sortu berria zen, eta bere parekoak ziren, bere kideak ziren, Fili movimentuko kidea zen bera, eta berritzaileetako bat zen musika mota horri zegokionez. Baina, 55ean aldegina zen Kubatik. Beraz, aldegin zetunei buruzko film bat da. Buenavista Social Club aldiz gertatu irenen taldea zen. Beraz, bidaia hori oso interesgarria iruditu zitzaidan. Baina, aipatu duzun horretara itzuli eta dinamika etzen erraza izan. 20 urte zeramatzan grabatu gabe, eta, tentsioa sortu zen, ez genukan hainbeste denbora, ez da hainbeste diru, dana egun bakarrean grabatzeko. Eta haren talentua ezin da erraz gorde jaso, ez da? Entseguetan dana libre egiten zen, Joeik eta berak oso harreman gertukoa, oso librea zeukaten, eta gero osagai teknikoak ere bertan zeuden. Horretarako denbora pixka bat behar izan zen, baina halako batean, eta filmean hori ikusten da, nola du izena? California Jam Session, hori da, horrela deitu zioten. Eta horrelako ziztada moduko bat izan zen. Hor ja bizia hartu zuen eta hortik aurrera dana erraz atera zen, ez? Geldi ezina izan zen. Hor ikusten da nola elkartzen garen kalean, eta behar bada ordu erdi hartuko zuen kalean, eta esango nion, intzazu manbo bat, gizon orkestra bihurtzen zen, ze moldaketa guztiak erakutzen zizkizun.
nire interpretazioak zoragarriak izan ziren, eta ziurrenik horiek ez ziren kamera batean hartu, etengabe musika kantatzen ibiltzen zen, bueno, barren-barrenetik ateatzen zitzaion. Azken galdera bat hartuko dugu, kaixo, Mati egin nahi diot galdera, hasteko zorionak, uste dute filmean oso ondo islatzen dela, jasotzen dela gizon honen espiritu librea. Galdera pertsonalagoa da, nik egin nahi dizudana. Baduzu oroitzapenik edo elkarrizketarik, hoietako baten bate bereziki gogoratzen duzuna, ez da, Feio berekin, ez? Gaur arte gogoan duzuna. Badaukazu horrelako elkarrizketa du momentu berezirik. Lehen aipatu dut. Gauza asko partekatu zituen nirekin, hain zuzen ere, bere historioari buruz, adibidez, beltza izatea zertzen, Kuban garai hartan, zenolako diskriminazioa ezagutu zuen, leku hartan, bere jaioterrian, eta hori nirekin elkarbanatu zuen, nirekin partekatu zuen. Esan zia, ni euneko beltza naiz, afrikarra naiz euneko ein, nire arbasoak afrikarrak dira, eta aipatze zuen zeinen zaila zen egoera hori batzuetan, ze arrazakeria puntu bat bazegoen. Ez hori bakarrik. Gauza pertsonalak aipatu zizkian. Alegia, ez zuten erraz onartzen, ez da bere lankideek ere. Feeling taldekoak behar bada bai, baina oro har artistek ez zituzten onartu, eta horregatik alde egin zuten Mexikora, ze hor bai lortu zezaketen arrakasta. Han ez zegon diskriminaziorik, bazterketarik, modu berean, bueno, ez dakit mundua biribila da, alegia, beste leku batzuetan ere gertatuko dira holakoak, baina hauen kasuan onartu zituzten. Eta hori argi ikusi nuen, hitz egin nuen beste artistengan, ez? Haiek esan dakoaz, beste asko zeuden, Dandi Beltranek histori bat aipatu zidan, 50eko hamarraldikoa, Zamburitarekin batera bizitakoak, biak beltzak ziren, afrokubatarrak, klub batera joan ziren, diskoteka batera joan ziren Habanan, eta bidali egin zituzten, beltza zirelako, tintan berarekin zegoen mexikar komikoa, eta, bueno, asko haserretu zen, eta orduan esan zien, begira, nik Mexikora eramango zaituztet, ze horrelako diskriminaziorik ez dago bertan, eta onartuko zaituztet. Eta nik hori ikusi nuen, Mexikon bizi ziren artistengat. Zailagoa zen familiari gabe Mexikora joan ziren artistentzat, baina hala ere oro har oso ondo hartu zituzten Mexikon. Hori da nirekin partekatu zuen Feiobek eta baita beste zenbait artistak ere. Oso pozik ari gara Madiloni entzuten, baina agenda nahiko betea daukate, eta gero filma ikusiko dugu proiekzioan. Mila esker hemen egoteagatik, eta zorte on filmarekin. Eskerrik asko.